Konposatu antioxidatzaileak landare eta animalietan topatzen ditugun konposatu organikoak dira eta defentsa funtzioa dute. Zertan oinarritzen da defentsa funtzio hau? Bueno, zera egiten dute. Oksidazio prozesuak, molekulen oksidazio prozesuak eten edo atzeratu. Eta hau oso garrantzitsua da, oksidazio prozesu hauek izan daitezkelako izaki bizidunentzako oso kaltegarriak. Orduan, noiz gertatzen dira oksidazio prozesu hauek? Etengabe. Adibidez, arnasten ari garenean, gure gorputzak oxigeno erradikal askeak sortzen ditu, eta hauek molekulen oksidazioak sortzen dituzte. Orduan, oksidazio prozesu hauek eteten ez baldin badira, era egoki batean, azkenean zeluletan mutazioak sortu daitezke. Hortaz, konposatu antioxidatzaileek egiten dutena da erradikal aske horiek ezabatu, eta hortaz, prozesu oksidatibo horiek eten edo atzeratu egiten dituzte. Esan bezala, konposatu antioxidatzaileak bai landare zein animalietan topa ditzakegu. Hala ere, beraien kontzentrazio aldatzen da organo batetik bestera. Adibidez, landaretan, laranjei edo azalari kolore naranja, gorria, morea ematen dieten pigmentuak konposatu antioxidatzaileak dira. Hala ere, fruituetaz aparte baita ere topa ditzakegu barazkietan, adibidez urasan edo kipulan. Badaude, uretan disolbagarriak diren konposatuak, adibidez askorbatoa, ezagutzen dana baita ere C vitamina bezala, edo azido fenolikoak eta flavonoideak, adibidez resveratrola edo kertzetina. Bestalde ere badaude uretan disolbatu ezin diren konposatuak, deitzen direnak liposolugarriak, eta horre adibidez ditugu karotenoak, ezagutzen dana A vitamina bezala, eta tokoferola, E vitamina bezala ezagutzen den konposatua. Konposatu antioxidatzaileak erradikal askeak ezabatzeko gaitasuna dutenez, sarri esaten da osasuntsu egoten laguntzen gaituztela. Eta ikusi da mesedegarriak direla gure osasunerako. Zenbait ikerketa epidemiologikoetan ikusi da nola erlazio bat dagoen konposatu antioxidatzaileen kontsumoa eta zenbait gaixotasunen intzidentziaren artean. Hau da, zenbat eta antioxidatzaile gehiago kontsumitu, ikusi da kantzerraren eta gaixotasun kardiobaskularren intzidentzia murriztu litekeela. Zergatik, gaixotasun honen oinarritariko bat dalako erradikal askeen produkzioa. Hortaz, konposatu antioxidatzaileak erradikal aske hauek ezabatzen dituztenez, intzidentzia gaixotasunarena murriztuko litzateke. Horregatik, gaur egun gizarteak gero eta gehiago eskatzen du zenbait produktu antioxidatzaileak kontzentrazio altuetan agertzen direnak. Adibidez, badaukagu brokolia edo andere matza. Badaude beste produktu batzuk, konposatu antioxidatzaileak dituztenak, baina askoz ere kontzentrazio gutxiagotan, baina oso maiz elikatzen gara beraietaz, adibidez, urasa edo kipula edo patata. Orduan, zer egiten ari dira ikertzaileak? Ikertu eta emendatu konposatu antioxidatzaileen kontzentrazioa oso maiz jaten ditugun elikagaietan. Aldez aurretik esan dudan bezala, bai landare zein animaliak etengabe produzitzen dituzte erradikal askeak. Baina, bai animali edo landare hauek estres baldintzetan jarri eskero, konposatu hauen kontzentrazioa emendatzen da. Eta baita ere, konposatu hauek ezabatzeko konposatu antioxidatzaileak. Hortaz, landare bat jartzen baldin badugu hazkuntza desfavoragarrietan hasten, lortu dezakegu konposatu antioxidatzaile gehiago ekoiztea, erradikal aske horiek ezabatzeko. Gauza da, baldintza hauek denbora luzez mantentzen baldin badira, berare fruitu edo barazki horren produkzio tamainan kalteak sortu daitezkela eta hori ezin da merkaturatu. Orduan teknika honek ez luke balioko. Orduan gakoa da lortzea estres intentsitate egoki bat, emateko konposatuen kontzentrazio egoki bat tamaina galdu gabe. Orduan ikerketak egin dira bai arrozan, bai urasan, bai tomatean, eta hasi dira adibidez gazitasun baldintzetan edo argi alduko intentsitateak erabilita. Hala ere, esan bezala, bide asko dago oraindik egiteko, oso garrantzitsua da hori tamaina ez galtzea. Orduan, honen alitzateke estresa denbora oso labur batean aplikatzea, orduan, kontzentrazio areagotzea antioxidatzaileena, tamaina galdu gabe.